uztailaren 4tik 6 bitartean izango dira. Orduan, Baionan 5 ikastaro eta jardunaldi bat eskainiko ditugu, eta aurtengo leloan ikusten duzuen bezala, elkarrekin da ikastaldi honen ezaugarri nagusia guretzat. Garrantzitsua da, elkarrekin lankidetzan egiten dugun eskaintza delako, eta bai aipatu, EPEren bidez ikastaldi izango dugula, Iker zentroan ere egongo garela, eta noski AEKan egongo direla gure ikastolak ere. EPEren aldetik, eurekin pentsatu genuen, izan zitekela manera bat, egunerokoan eskuratzen ditugun galdera eta eskarei erantzuteko. Lan egiten dugu irakasleekin, bestalde ere euskara teknikariekin, itzultzaileak guregana etortzen dira ere, zalantzak dituztelarik hizkuntzaren aldetik, nun bilatu behar diren erantzunak, zer dago zuzen, komunikabideetan ari diren kazetariek ere nola erran hiztegia euskararen erakunde publikoak martxan ezarri zuenetik jadanik erantzunen zati bat badute, baina hori baino urrunago zalantza asko argitzeko formakuntzak edo prestakuntzak eskatu zizkiguten, eta pentsatzen genuen UEUren bitartez antolaketaren aldetik erresisten altzigula eta aldi berean eskaera hori guziei bederen erantzun hastapen bat eman. Eta beraz, uztailaren 6ko ikastaroa urririk antolatu dugu publiko guziari zabaldu nahi diogulako, errealitatetik abiatutako zalantzak argitzeko eta baliabideak nun aurki daitezken esplikatzeko. Interneten dauden hiztegiak, baina beste gidak eta bestelakoak. Eta gero, bigarren zatian, Euskaltzaindiarekin dugun hitzarmenari esker, Euskaltzaindiari proposatu digu Euskaltzaindiaren hiztegia aurkeztera etortzea, bereziki euskarri elektronikoak ematen dituelako baliabide asko, bai zalantza horiek argitzeko eta jendea nolabait autonomoa bilakatzeko gero eta gehiago. Eta segidan, ikusiko dugu jendearen erantzunak nahiko genituzke eta oharrak ikusteko horri nolako segidan antenako genioken gero.